Ibilbidea. Iratzargailuak garaiz jo du. Beti jotzen du garaiz. Mertxeri eskatu diot mesedez aldatzeko melodia, apur bat nekatuta nagoela egunero berri txarrakekin esnatzeaz. Ez dut ulertzen Euskal Herrian iragan musikalean etengabe bizitzeko daukagun tema hori. Musika egiten jarraituko espalitz bezala. Talde eta estilo berriak sortuko espalira bezala. Tabernetan eta jaietan berdin gertatzen da, edo okerrago. Tira, gezurretan ari naiz. Ulertzen du, jakina ulertzen dudala. Baina kokotaraino nago. Nik hori esateak gaizki dagoela lirudiken arren. Horma dermo ukigarria kolpe lehun batez jo eta musika itzali da. Oraindik liluratzen nau Mertxeren ahalmenak lotan jarraitzeko. Berdin dio iratzargailua zein ozen pizten den. Bere orduan jotzen duen arte ez altxatuko. Eta gaur, ordenagailu ondoan pilatuta dauzkan karpeten meta mehea ikusita ez dut uste oso goiz izango denik. Batzuetan, altxatzean, bere gainetik kontu handiz jauzitxoa egiten dudanean, beti beranduago esnatzen den arren, paretaren kontrako oheko aldean lo egin behar duena neu naiz, aldarrikatzen duen ditxosozko klaustrofobia puntxu horrenkariaz, bere gainetik kontu handiz jauzitxoa egiten dudanean, atximurka egiteko gogoa sartzen zait, pixka bat astintzekoa, sukalderaino joan eta gainetik katilu bete ur botatzekoa. Baina ez du zen. Lazer ez du suerte hori izango, gainera. Berari tokatuko baitzaio lur zaintzea. Goizetan behintzat, nirea bezalako enplegu bat lortzen ez duen bitartean, etxetik ateratzera behartuko lukeena. Bai, badakit batzuek esaten dutela, izena zeitzeak sorte txarra ekartzen duela, oraindik 3 hilabete falta dela librantzarako, erditzea aurreratzen ez bada behintzat. Bide bat. Mertxek eta bio konpartitzen dugun kontu korronteari begiratu bat eman behar diot. Jasminari diru sarrera garaiz egin ote dioten konprobatzeko. Joan den hilean atzeratu egin ziren, zenbaki gorrietan egon ginelako egun gutxi batzuetan, eta istilu txiki bat izan genuen. Jasminari ere bizitatxo bat egin beharko genioke noizbait, komeni da. Baina metro geltokitik urrun samar geratzen da haren blokea, maldan goregi errenterian, eta Mertxe beti da nagi etxetik ateratzeko. Batez ere autoa matxuratu eta tailerrean zinedie utzi genuenetik. Denbora gehiegi pasatzen du bere sator zuloan, baina ez diot berriro herrieta egingo. Sorgin zermolari bat naizela botako lidake berriro ere, eta bostaxoa dio horrelako zerbait oximoron bat dela azaltzen badiot, ikuspuntu historikotik behin. Hoi baino lasaiago dutxatu naiz, aprobetxatuz gaurko aurreikuspenaren arabera, ur beroaren hornidura 4 orduz luzatu dutela. Mikroprensa digitala errepasatu dut sukaldeko maeko pantailan, zerealak eta sojasko esne argentinarra gozaldu bitartean. Ezer berezirik ez. Ivanka Trumpen primarioetako kanpainaren inguruko ohiko iruzkin sarkastiko ez gain. Eguzki babeserako gomendioa kontuan hartu dut, eta krema egokia ipintzeaz gain, leggings luzeskak jantzi ditut, prakamotzek baino bero gehiago emango didaten arren. Arratsalderako talderik daukadan begiratu dut berriro ere pantailan, baina gauzak atzo bezala daude. Hamburgoko auzo okupatu batetik etorretako bidaiari talde hori goizean, memoriaren ibilaldi luzerako, eta ez zertxo ere ez arratsalderako, oraingoz behintzat. Naiz eta itxaropena dudan, datak zeintzuk diren kontuan hartuta, beste bat osatu ahal izango
pasako dela 5:00. Ondo letorki guke. Batzuetan, irtera ordurako 5 minutu besterik falta ez direla abisatu izan didate, eta itxaropena da galtzen den azkenekoa. Beraz, badaezpada taperra bazkariarekin prestatu, gourmet entsalada pixka bat besterik ez, poltsakoa, gazta zatitxo batzuekin eta ondo gatozpindua, ez daukat gehiagorako astirik, Mertxek loseko jarraitzen duela ziurtatu, hobe agur musurik ez ematea, zaratak ez du iratzartzen, baina kontaktu fizikoa bai, eta ez du esnaldi ona izaten alakoetan, eta metrorantz abiatu nahi. Minutu gutxiren buruan, zarako geltokian jaitsi nahi. Azken aldi honetan bezala, arazoak izan ditut eskumuturreko txiparekin, eta trantsitu kontrolekoek hasiera batean ez didate kanpora irteten utzi, erdigunerako baimenduta ez nagoelakoan. Txiparen akats bat dela azaldu behar izan diet berriz ere segurtasunekoei, tamalez gaurkoak berriak dira, edo ez zaizkit ezagunak egin behintzat, ez da ni haiei ere. DBEa kobratzen dudala, ados, hori behin-behinekoa dela, soilik aurreko hilabetean soldatarekin ez nintzelako gutxienekora irit, eta edonola ere, lan baimena daukadala erdigunean ibiltzeko. Behin eta berriro pasatu didate laserra eskumuturraren gainetik, baina alferrik izan da. Eta azkenean, ordenagailura jo behar izan dut. Igarotzen utzi didate, beharrik. Osakidetzatik lehen buelta bat emateko aholkatzarekin bat. Hori dela eta, osta heldu naiz hitzordura, Kontxan. Han daude alemanak jada, guztiak prakamotzetan. Erredura ederrak egingo dituzte gaur. Tira, haien arazoa da. Eta Aitzol, nire ugazaba, albo batean, kamionetatik Baiosegueiak eta gainontzeko trepetak deskargatzen. Azkenekoak jaizen lagundu dio. Berandu iritsi zara, esan dit bere tonu ospinduenarekin. Alferrik azalpenak ematen hastea, nire irribarrerik gozoena eskaini dio, eta trasteak lurrean ipintzen amaitu du. Hitzordua egin dugu ondarretan, ibilaldiaren amaierarako, eta tamala, oraindik arratsalderako talderik ez dela osatu berretzi. Gero arrapaladan egin du alde, izuna jar ez diezaiot. 12ko taldea da, oso adin ezberdinetako kidez osatua. Agurtu ditut, eta buru babesak banatu diet. Lehenengo konprobatu dugu ia barruko mikroek eta entzungailuek ondo funtzionatzen duten. Berehala ahaztuko ditudan izenak galdetzeko probestu dut. Eta baita errealitate handituko betaurrekoak ere. Gero, proba txiki bat egin dugu Baiosegueiekin, Kixote eta Sancho Panzaren estatuaren inguruan. Baina zorionez, ibilgailuak oso intuitiboak dira eta ez dut azalpen handiegirik eman behar. Gainera, esango nuke bate baino gehiago esperientzia daukala taman hauek. Bitartean, mentalki errepasatu dut memoriaren bi ibilbidea. Lehenengo udaletxe albora eramango ditut, bala zuloen arrastoak dauden aldera, eta garaibateko kasinoan gotortutako matxinatuen aurkako indar errepublikazaleen erasoa aitzaki hartuta, gerra zibilaren inguruko azalpen orokor bat emango die. Gero, konstituzioen parantzara joko dugu, eta han, errealitatea handituko betaurrekoen laguntzaz, Ramon Saezar Vitoria idaztearen 100 metro novela kanonikoko etako ekintzailaren iesaren berreraikuntza egin dugu. Liburuaren ingeleseko bertsioa deskargatzeko aukera izango dute, gehigarri baten trukean. Ikat kalera abiatuko gara ondoren, eta han, errealitate handituaren laguntza zoro bat, kale borroka delakoaren giroa oroituko dugu.
Eta pintxo batzu dastatzeko aukera izango dugu, herriko tabernaren erreplikan, jatorrizkoaren ezkerretara kokatua, zenbait metotar. Gero, abuztuaren 31 kaletik pasatzean, Armada Espainiar, Ingeles eta Frantses imperialisten erreketa eta arpilatze episodioa labur gogoratu ostean, bulebarrera joko dugu. Eta ezkera bertzalearen hainbeste manifestazioaren ibilbidea kontrako norabidean berreginez, Artzain Onaren katedralaren aurrean geldialdi bat egingo dugu eta euskal presoen aldeko kontzentrazioak irudikatuko ditugu atzera betaurrekoen laguntza. Ondoren, aldapetatik igo eta lakumbre jauregiraino joango gara, Lasa eta Zabalaren tortura eta hilketa gogora ekartu. Pablo Maloren aspaldiko filmaren irudiak lagun. Eta azkenik, Kontxako pasealekuan zehar ibili ondoren, Euskaldunon egunkariaren itxieraren aurkako manifestazio erraldoiaren irudi virtual batzuk sartuko ditugu tarte horretan. Antiguara bideratuko gara, Txillardegi etaren fundatzaile eta idazlearen betetxaren aurrean, Guardia Zibilaren kuartela ere izandakoa, geldialdi bat egingo dugu, eta ibilaldia Ondarretako kartzela zegoen puntuan amaituko dugu. Hasierako Gerra Zibilaren inguruko azalpenak gogora ekarriz, zirkulua istu. Ibilaldia arazorik gabe hasi du. Bapateko itzulgailuak aski ondo funtzionatu du itxura batean, eta 1936ko altxaldiaren inguruko azalpenak ematen ari naizela, ez dut Hamburgotarren aurpegietan keinu bereziki arrarorik matu. Ez da horrela izan ordea, 100 metroren ingurukoa aletzen aritu naizenek. Baina neurri batean normala da. Atzerrian ez baita oso ezaguna Zaizar Bitoria, are zirkulo euskaltzale alternatiboetan. Baina hala ere, azalpenaren erdian, asko jakin batek ez du altxatu eta galdetu du, edo, hobeto esanda, adierazi du, berak nonbait irakurri zuela Zaizar Bitoriak, bela horrekin, biolentziaren alferrikakotasunaz mintzatu nahi zuela. Ez zegoela inola ere bere asmoetan etaren gorazarre bat egitea. Ni, pazientziz, gareko testu ingurua hitz egin diot, frankismoaz, nobelaren bahiketa polizialaz, argitaratzean haren inguruan mamitzen kapital simboliko guztiaz. Ez dakit konbentzitu dudan, esango nuke ezetz. Baina, ondoren gertatu denerako abizutzat hartu beharko nukeen. Ikatz kalera gure baiostekueiekin iristean, errepresioaz eta kaleko erresistentziaz hitz egiten hasi natzaienean, galderak, eteteak eta iruzkin kritikoak, transistoa eta Espainiar demokraziaren bide zailuzai bat, gehien bat, asko ugari. Norbaitek, nire profesionaltasuna zalantzan jarri du. Eta irmo erantzun behar izan diot, jakina naizela historian graduatua, eta ikasketa kulturaletan master bat daukadala gainera. Baina, orduan, bururatu zait, agian nahaztu naizela eta Hamburgoko auzo okupatuko taldea ez dela gaur etortzikoa, bihar baizik. Eta galdetu diedanean, konfirmatu didate haiek zirela Hamburgokoak. Schleswig-Holsteinekoak baizik. Atzo iritsi zirela burutuntzi batean, Pasaiako portuan, bizpahiru egun ainguratuta egon. Lurrak iren nazal. Bizkor improvisatu behar izan dut. Gauden puntutik, memoriaren A5 ibilbidearen aldaera batekin lotura eginez. Zorionez, programa virtuala egokitzea ez da bereziki nekeza izan. Eta duela 4 egun antzeko saioa egin nuenez, Badagoseko batzuekin, nahiko fresko daukat oraindik. Kontua da, ikatz kaletik irtetea eta bestela bezala, Lazepara bideratzea taldea. Gregorio Ordóñez zinegotzia tiroz hil zuten lekura.
eta bertan burutzea, azalpenaren ostean, pintxo daztaketa. Jarraian, bulebarrera jo eta han, errealitate handituaz baliatuz, bisitariak kale borroka garaiko italdeen txikizioez ohartaraztea. Horretarako oso egokia izaten da txanodun batzuek udal autobusa bortizkeria sustu eta su ematen dioten irude errekreazioa. Gero, Artzain Onaren katedralaren ondoan, Fernando Mujika sozialistaren hilketa irudikatuko dugu. Eta Amarako auzoran zurbilduz, topoaren geltokia zegoen lekuan, Begoña Urroz txikiaren heriotzaren berri emango diet, eta atentatuan eragindako aurreneko biktima, 1960an, kontsignan eskutatutako bonba baten estandaren ondorio. Atentatuen oroit lekuei dagokienez, horrekin amaituko dudala uste dut. Lagin nahikoa izan daitekeela, Donostian terrorismoak eragindako 95 hildakoen geografia zabalegia laburtu. Ondoren, bestelako leku emblematikoak bisitatzea geratuko litzaiguke. Udaletxe aurreko biktimen oroitarria, bidean geratzen zaizkigun Fernando Aranbururen Patria eleberriko eszenatoki pare bat, liburuaren alemanezko itzulpena deskargatzeko aukera izango dute, gehigarri bat ordainduz gero, edo bukatzeko, ziurrenik baserretxearen bakearen usoa, oso erabilgarria, Gesto por la Pazek antolatzen zituen kontzentrazio isilak irudikatzeko, eta baita ezker abertzaleak horrelakoen aurrean egiten zituen kontramanifestazioak ere. Adibidez, Jose Maria Aldaiaren bahiketaren eta Laso Urdinaren auziaren inguruan gertatu zirenak. Naiz eta orain eskultura ez dagoen bere jatorrizko lekuan, hauezen bai. Horrek, bide batez, Aitzoli deitu behar diodala gogorarazten dit. Hitzordua ara aldatzeko, ondarretaraino alferrik joan ez dadin materialaren bi. Arazorik gabe egin dugu erdi improvisatutako ibilbidea. Ez dut uste alemaniarrak aldaketaz gehiegi ohartu direnik ere. Guztiek zoriondu naute, eta bi, eskupekoa eta guzti eman didate. Nire irribarrerik ez dienarekin eskertu diedan zerbait. Aitzol berandu iritsi da hitzordura. Ez dakit nire mezua garaiz jaso ez duelako izan den, edo gaur goizekoaz mendekatzeko beren modu infantila. Kontua da, Zagueseko parkinean bazter egon naizela baiostegueiekin eta kaskoek. Azkenean Aitzol haien bila etortzera makurtu dena. Bide batez, idearik ez dauka oraindik arratsaldean talderik ostatu ahal izango den. Bizpahiru informazio eskaera jaso dituela, baina ezer finkorik. Ez du uste sortea izango dugunik. Baina ez dago sekula jakiterik, gehitu du. Beraz, hemendik gelditzen bazara, Zurriolako hondartzara jaitsi naiz, nire entsaladarekin eta erositudan lata bat Coca-Cola zerorekin. Eguzkia odeien artean eskutatu dela aprobetxu. Surflarien ahalegin gehienetan alferrikakoei tarteka begira egin dut bastarikea. Hurrengoan, piperrauz gutxiago bota beharko nioke entsaladari. Erdilo geratu naiz hondar beroaren gainean, eta siestatik esnatu naizenean, sakelakoan konprobatu dut, beldur nintzen bezala, ez dela arratsalderako talderik. Mertxeri deitu diot orduan, jakiteko ia ze moduz pasatu duen eguna, eta galdetzeko ia animatzen den Jasminari bisita egitera, Intxaurrondoko geltokian egon naitekela beraren zen. Agian gaurkoan, bai sentitu ahal izango ditugula lurren ostikadatxoa Jasminaren zabelean. Baina ezin izan dut konbentzitu. Hasieran aitzakiekin aritu zait, berandu dela horretarako eta agian ez dugula Jasmina topatuko. Beti etxean dagoela erantzun diot, sekula ez duela bizitak hartzeko arazorik ipintzen. Eta ondoren, oraindik lan asko daukala burutzeko, ez dio sinet. Hobeto beste egunen batean. Ez dut eztabaidatu nahi izan berari.
une batez, errenteriara neu bakarrik joan nintekela bururatu zait, baina azkenean, ideia baztertu eta Zarako metro geltokirantzu ditut nire pausak. Sakelakoari beste begira bat bota eta ziurtatu dut bihar goizeko taldea, zalantzarik gabe, Hamburgokoa izango dela. Tira, nahiko fresko daukat oraindik haiekin egin asmo nuena, eta gaurko azken orduko ez dutasunik gabe ibili ahal izango naiz behintzat. Ez da gutxi. Arratsaldean bigarren talde bat eratuko balit, eguna biribilduko nuke.